Eid el-Fitrko oparia. Islamiarrek hilabeteko baraualdia egiten dute urtero. Jangabe egoten dira, eguzkia ateratzen denetik sartu arte. Ramadana deitzen zaio hilabete hori. Ramadana amaitzean, hiru egunez Eid el-Fitr izeneko jaia ospatzen dute. Familian elkartzen dira. Elkar zoriontzen dute eta janaria banatzen dute pobreen artean. Opariak ere egiten dituzte. Aspaldian, ama batek hiru alaba zeuzkan. Eta pobreak izan arren, hirurei oparia egin nahi zien. Eta galdetu zien. Amar dinar aurreztu ditut aurten. Zer nahi duzue Eid el-Fitrerako? Saluak, nagusienak, erantzun zuen. Nik eskumuturrekoa nahi dut. Monak, erdikoak, nik pilota. Judak, txikienak, nik panpina. Amak etxita erantzun zien. Ez daukat hirurontzako beste diru. Kezkatuta igaro zuen eguna. Izan ere, opari bakarra erosteko dirua baino ez zeukan. Eta ez zekien zer egin. Azkenean, txikienari erostea erabaki zuen. Esnatu zenean, Judak oparia ikusi zuen burkoan. Nahi nuena! Panpina hartu eta berarekin jolasten hasi zen. Bapatean ordea, amak esandakoaz gogoratu zen. Eta aizpek ez zeukatela ezer ikusi zuen. Ziztu bizian joan zen Juda dendara. Monak nahi duen pilotagatik aldatu nahi dut panpina. Azaldu zion dendariari. Pilota hartu eta etxera itzuli zen. Gauean jaiki eta mahaiaren gainean utzi zion aizpari. Mona esnatu zenean, ara, nahi nuena. Baina aizpekin gogoratu zen bera ere. Eta ohartu zen, haiek ez zutela ezer jaso. Dendara joan zen ba. Salguak nahi duen eskumuturrekoa emango didazu pilota honen ordez, mesedez. Galdetu zion dendariari. Dendariak eman egin zion, eta berak gau mahaian utzi zion aizpari. Salgua itzartu zenean, jakina, asko postu zen. Nahi nuena! Oparia eskumuturrean ipini zuenean ordea, pentsatu zuen. Amak denontzat ezpadauka, aizpek ez zuten ezer jasoko. Ala zela baiestatu zuenean, dendara joan zen bera ere. Judak hainbeste gura duen panpinagatik aldatu nahi dut eskumuturrekoa. Esan zion dendariari. Eta gauean, panpina utzi zion aizpa txikiari ohean. Dendaria harrituta zegoen nesken portaeragatik. Eta amari galdetu zion. Zergatik aldatu dituzte opariak zure alabek? Andreak ez zuen ezer ulertzen.
kontatuko didazu mesedez zer gertatu den. Begiak bete zitzaizkion amari gertatutakoa jakin zuenean. Eta alabak hain bihotzonekoak zirela ikusita, barru-barrutik esan zuen. Esker mila ala, ume eskuzabalauek emateagatik. Dendariak auzokidei kontatu zien gertatutakoa. Eta orduantxe jakin zuten denek nola bizi ziren ama alabak. Pobre, baina elkar maitez. Alaba, ate joka joan ziren guztiak ama alaben etxera. Koskos! Atea zabaltzean, ene! Herri bete lagun, opariz gainezka! Arrezkero, alaxe diote ama alaba haien herrian. Eitelfeltrerako oparirik ederrena? Elkarri laguntzea. Dagoena partekatzea eta batak bestea zaintzea. Hitz batean, maitasuna.